Atxaldeo Iñaki. Arratsaldeon. Iñaki Goenaga, baserritarra, esne ekoizlea, baserritarraren semea, bere baserritarra eta baserritarraren aita ere bai ez. Zein da gaur egungo egoera lehen sektorean? Egoera estua, larria eta jasanezina. Hiru hitzetan esateko. Beti izan du da, baserriko lantegia eta lanbidea zaila, baina momentu honetan, nik uste danak lanbide guztik zailtasun handia azkagula, baina gurean ere handia sortu dira, materia primak ioz izkigulako. Guk ekoizte ditugun produktuak ere zertxo baiti io dira, baina konparatuta gastuak io zaizkugunakin oso gutxi jo dira, eta orduan ezintasun handia azkagu. Adibidez, pentsua urte terdian 140 garestitu da, gasoila 100 moldatu egin da, prezioa, eta energia edo elektrizitatea 300, hiru alako ordaintzen nahi geha, orain dela urte bete ordaintzen gendunetik. Eta gu bezalako sektore batean, ekonomiz hain justu ibiltzen sektore batean oso laltzaileak dauzkagu, eta gaine txartzen dijoa, apirilerako anuntziatu digute beste 100 euroko igoera bat pentsu tonera da, hori izango litzake momentu honetan beste 125 bat igotzea, eta urte terdi kalkulatzea baldin badeu, 170 igotzea, eta horiek beste sektoretan numero handia dira, baina gu bezalako sektore txiki eta debil batian oso lantzaileak jartzen nahi zaizkigu. Eskerrik asko Iñaki.